Asteartean, Lapeko sei kide atxilotuak izan ginen. Espainiako poliziaren eskutik, emakume ontzat lan eskubide duinak aldarrikatu eta soldata arrakalarekin amaitzeko burututako ekintzen gatik. Zen patronalak, ISN enpresariak eta poliziak bi ekintza hauek delitu bezala kalifikatzen dituzte. Guk, haien praktika eta lan politikak delitu bezala ulertzen ditugu. Zen eta ISN-ek prekarietatea sustatu, eta erabiltzen dutenek, haien aurkako salaketa jasan dituzten enpresek, ez dituzte inoiz izan poliziaren interbentziorik. Oraingoan, argi eta garbi geratu da kapitalaren defentsan mugitzen diren aliantzak direla. Laben sindikalgintza borrokalaria ez dutela batere maite, eta are gutxiago, emakumeek ahaldundu, antolatu eta gure lan eskubideen alde ekintzak burutzen ditugunean. Zuen mezua paso dugu, orain gure aroa bueltan, feministok, sindikalistok, hemen gaude, eta borrokan jarraituko dugu, zuen sistema kapitalista heteropatriarkalaren aurrean, guk ekintza sindikal feminista! Sinetsarazi nahi digute ez dugula zilegitasunik, eta ez garela gure borroken subjektu politikoak, are gutxiago lan arloan. Ez gaudela baimenduta gure eskubideak eskatzeko, baina alferrik zarete, ez bai dugu atzera pausurik emango, ez dugu aldarrikapen bat bera ere alde batera utziko, ez eta bide bat ere geratuko da bide ertzean. Denak batera eta inoiz baino indar handiagoz borrokatzen jarraituko dugu. Gora borroka sindikala, gora borroka feminista! Gora!